Puerto de Santa Mariako bizabiz batean egin ninduten nire gurasoek, eta jaio eta 15 egunekin egin nuen ja nire lehenengo bidaia espetxeera, Langraitzeko kartzelara. Eta aita Puertotik Langraitzera eraman eta gero Mansilla de las Mulasera mugitu zuten, Leonen dagoen espetxe batera. Niretzako oso gogorra dirudien arren, nik aita beti ezagutu izan dut horrela, eta niretzako hori izan da ez dakit egoerarik normalena edo ohikoena. Aita espetxean ezagutu dut beti 13 urte bete nituen era arte, orduan askatu zutelako parot doktrinaren baliogabetzearekin, eta egia esan nik pertsonalki ez dut oso ondo oroitzen nola konturatu nintzen edo noiz jakin nuen aita espetxean bizi zela. Txikitan beti azaltzen zidatelako aita lanean zegoela eta horregatik ezela gurekin bizietxean, eta orduan Mansillara egiten genituen bidaia guztietan nik pentsatzen nuen bertako eraikin hori aitaren lanpostua edo fabrika bat zela, eta bertan zeuden gainontzeko kideak, langileak eta aitaren lagunak zirela edo behintzat bizi lagunak, ez?